Kaixo eta ongi etorriak berriro ere Euskal Herria Bilduren albistegi honetara. Azkeneko txanpan sartuak garaia da eta horregatik hasiera emateko atzo Bilbon Laura Mintegi eta Carlos Garaikoetxea egon ziren. Ikus dezagun bideoa. Euskal Herria Bilduk hainbeste irain eta eraso jasan behar, gure hautagai nagusiak, Laurak, begirunez, hitz adeitsuak erabiliaz, denon artean elkarrizketa eta akordioak proposatzen ditu behin eta berriro une latz, une gogor zail honetan. Eta horrela, niretzat behintzat, lehendakari on baten tankera eta benetako gaia erakutsi du. Irabaztera goaz. Irabaztera goaz aldaketa. Irabaztera goaz justizia soziala. Irabaztera goaz independentzia. Irabaztera goaz gauzak beste modu batera egiteko borondatea. Vamos a ganar una manera nueva de hacer las cosas. Vamos a ganar una justicia social para este país. Vamos a ganar la independencia. ¿Por qué? Porque tenemos proyecto, tenemos equipo, tenemos voluntad. Y sobre todo tenemos una energía y una ilusión que no se puede detener en ninguna urna. Vamos a pasar por encima. Gaur goizean, Leioako kanpusean, Laura Mintegi, Andoni Rojo eta gazte hautagaiak egon dira gazteria eta hezkuntzaren inguruan hitz egiten. Ikus dezagun bideoa. PNV, PP eta PSek urte luzeetan esarririko ereduak etorkizunik gabe uzten gaitu. Baina horri buelta emateko proposamen argi eta zehatzak dauzkagu. EH Bildu baita, pertsona, ikasle eta gazteok politikaren zentroan jartzen duen aukera bakarra. Eta eredu aldaketa hori hemendik hasi beharra dago. Lehenik eta behin, hezkuntzarako eskubidea unibertsal bilakatu behar dugu. Hezkuntza soilik eliteen eskura sortu nahi duen edo jarri nahi duen ereduari uko egin, eta denon eskura egongo den hezkuntza sistema eraiki nahi dugu. Sujetu aktiboaren izaera eskuratu beharra daukagu eta berreskuratu beharra daukagu. Euskal Herriaren garapen eta eraikuntzarako kidea gara. Eta balora eta aurrerako eta iraultzaileetan hezitako gazteak behar ditugu herri honetan, biharko euskal jendartea ere balore iraulketa guzti horretan murgildua izan dadin. Oso ardura handiaz begiratzen dugu, ez dagoela erantzun zehatzik beste indarren aldetik erantzuteko hezkuntzan eta langabezian dauden arazoak gazteei begira. Eta horregatik mahai gainean ipini ditugu erantzun zehatzak, erantzun bat emateko hain zuzen ere gazteen langabeziari eta hezkuntzaren arazoari. Gaurko amaitutzat ematen dugu saioa. Lehenago agendarekin utziko zaituztegu eta ondoren soluzio liburuaren beste bideo batekin agurtzen gara. Agur eta bihar arte.
Demokrazia zuzenaren eta partaidetzazko demokraziaren mekanismoak ezarriko ditugu. Herri mugimendu, elkarte eta norbanakoekin batera. Herritarrekin batera erabakitzea izango da gure jarrera. Informatu, eztabaida sustatu, adostasunerako ahalegina egin, erreferenduma egin. Honetarako udal eta diputazioen sarea sortuko dugu. Herri erakunde eta mugimenduekin, zubiak eta elkarrizketarako guneak eraikiko ditugu. Herritarren partaidetzarako eskola sortuko dugu. Lege egitasmoak proposatuko ditugu. Herritarren parte hartze legea, gardentasun legea eta herri galdeketen legea. Herri ekimen legegileak aurkezteko prozedura berrikusi eta behar diren aldaketak egingo ditugu.